Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Maiatzak 19 dugu gaurkoan ostirala, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaurkoan zinema aditu batekin egoteko aukera izanen dugu, Arantza Ibarra kolaboratzailea etorriko zaigu bisitan, hainbat kontu izanen ditugu, ostirala denez estreinaldiak landuko ditugu, baina Kaneko zinema jaialdiaren inguruan ere hitz eginen dugu. Horren ondotik, zaratak tartean gaurkoan gauza esente ditugu, artearen ibilbidea, baina hiru gauza desberdinekin etorriko zaigu zaratak tarte hau, batetik Mai Larmenaren erakusketa bat ikusteko aukera izanen dugu, bestetik Merkatu Justu azokaren inguruko bideo bat ere ikusteko aukera izanen dugu, eta bukatzeko Amean Art azoka izanen dugu. Eta lehenik eta behin hasteko Itziberriturriarekin lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larrai, hauexek dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Albiste hauek utzizkigu gaurko ostiralak, Nafarroak zordunen zerrenda kaleratu du guztira. 228 milioi euro zor dizkiote foru gobernuari, tartean daude Beltranen familiaren upeltegia eta Gabriel Urralburu Nafarroako lehendakari ohia. Foro sozial iraunkorrak adostasun zabala eta zeharkakoa lortu nahi du Euskal Presoen auziari irtenbide integrala emateko. Martxoako topaketaren ondorioak aurkeztu zituzten atzo Iruñan. Bertzaleeneko konpainsek tortura salatu eta 7 urtera atzo deklaratu zuen Iruñako auzitegian konstituzionalak auzitegiari hori egiteko agindu eta gero. UGTek, Komisiones Obrerasek eta Zenek diru publikotik 183 milioi euro jaso dituztela salatu du EH Bildu. Koalizioaren arabera, diru sailaren 188 eskuratu dute. Elak eta Labek berriz 102 baino ez. Eta sindikatuekin jarraituz, gaur goizean Ela eta Lab sindikatuek prentsa agerraldia egin dute eta bertan adierazi dute elkarrizketa sozialaren kontseiluaren desagerpena aldarrikatu nahi dutela, garai berri bat irekitzea eskatzeko gogoz daudela eta 10 gai zehatzetan gobernuarekin akordioari iristeko borondatea dutela. Eta aurrera jarraituz albistekin, Euskararen foru dekretuaren harira, Uxue Barkos lehendakariak esan du legean oinarrituta eta errealistatela dekretua. Erabaki Pamplona webgunea aurkeztu du Iruñako udalak parte hartzea sustatzeko eta asteburuari begira jarriko gara, gaurtik igandera bitarte Nafarroako 2. azoka ekologikoa izanen da Iruñeko autobus geltoki zarrean, eta honez gain Iturraman bestak izanen dira asteburuan, beraz, ederki aprobetxatzeko aukera paregabea. Eskerrik asko Itziberriturria, orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Lerroburu nagusiak hauxe dio Diario de Navarra egunkarian gaurkoan, foru ogasunak 316, berankor handienak argitaratu ditu, 228 milioi euro zor dituzte, 53 pertsona eta 263 enpresa dira osatzen duten zerrenda hori, gehienak eraikitzaile eta higiezinak dira. Gabriel Urralburu, Mentxof eta Karpetx txirrindulari ohiak ageri dira izen horien artean. Gaurko argazkiko protagonista Pio 12. Etorbidea dugu, izan ere ezinen da aparkatu Pio 12. Etorbidean. Mugikortasun batzordearen azken proposamenak 2 erreia jarriko lituzke norabide bakoitzean eta 180 plaza desagertuko lirateke teknikoen iritziz kotxeak aparkatu ahal izateko. Bukatzeko beste albiste bat nabarmenduko dugu azalari begira, ekainaren 3ko martxaren inguruan beldurra sartzea leporatu dio UPNek laukoari. Aurrera egin dezagun Diario de Noticias egunkariarekin. Lerroburu nagusian Ana Beltran dugu protagonista nagusi, izan ere Ana Beltran PPNeko familiaren upategiak 700.000 euro zor dizkio ogasunari. Nafarroako PPNeko presidenteak dio ez duela kudeaketarekin harremanik izan 2011 urteaz geroztik.
Gobernuak publiko egin ditu 316 zergadunen izenak 238 milioi zor dituztenak. Gabriel Urralburuk adibidez, presidente horiek 491.771 euro zor ditu oraindik. Gaurko argazkiko protagonistak bestelako kontu batekin zerikusia dutenak dira, Histerria galaz jantzi da 50 urte bete ditu hezkuntza bereziko zentroak atzo Nafarroako Unibertsitateko Museoan egin zuten ekitaldia. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, PSNek bat eginen du iruzurraren kontrako protestarekin, eta bukatzeko EH Bilduren ustez, bake sozialak 183 milioi euroko gastua izan zuen diru publikoan. Eta gara egunkariarekin aurrera eginez, Lerroburu nagusiak hauxe dio foro sozialak adostasun bat bultzatu du presoen itzulera errazteko. Neurri eta printzipio batzuk proposatzen dituzte instituzio eta espetxeratuei ateak irekitzeko hainbat kontaktu gainera argitaratu dira. Eta bestalde, gaurko argazkiko protagonistak hortxe ditugu, Gasteizeko auzo bateko bizilagunak eta ertzaintza ditugu, argiri gabe utzi dituzte Errekale horreko bizilagunak eta 3 pertsona atxilotu dituzte. Gasteizeko auzoko gazteek giza harresia egin zuten ertzaintza eta Iberdrolako langileak iritsi zirenean. Eta atzeko momentu bateko argazki bat ikusi dezakegu hortxe gara egunkariko azalean. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, UGT Comisiones Obreras eta CEINek diru publikoko 183 milioi kobratu zituzten, eta bukatzeko Urralburu eta eraikitzaileak zordun handien zerrendaburu Nafarroan. Eta berri egunkariari dagokionez gaurko azalean, Lerroburu nagusiak hauxe dio, Espainiak 5.700 migratzaile kanporatu ditu Irundik 2012 eta 2015 artean 3 kakotx 9 egunero. Lapurdi eta Gipuzkoa arteko mugan atxiki eta atzera igortzen dituzten paperi gabeak 2002an Sarkozik eta CBSek izenpetuko akordio bat oinarri dutela. Gaurko argazkiko protagonistak Errekale horriko bizilagunak ditugu, Errekale horri argia moztuta, Iberdrolako beharginek argia moztu dute Errekale hor auzo okupatuan, ertzaintzak eskoltatuta eta industria sailaren aginduz ezbeharrak saihesteko. Eta hortxe dugu ere argazki handi bat horren erakusle dena. Bukatzeko Lerroburu handi batean ere, euskal presoei buruzko adostasuna premiazko neurrietan josi nahi dute. Eta bukatzeko egunero egiten dugun moduan, joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. Erakundeen eta gizartearen arteko kontsentsuak ahalbidetuko du aldaketa espetxe politikan, eta hortxe egindako agerraldiaren argazkia daukagu. Bestalde, sortzenek laguntza behar du igandeko festa antolatzeko, eta argibide gehiago izanen dituzue webgunean. Eta bukatzeko UGTek, Comisiones Obrerasek eta CEINek, zenek 183 milioi euro jaso dituzte diru publikotik. Maiatzak 19 dugu gaurkoan ostirale, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko, familiarteko arte lantegia eginen da larunbata goizean, biolinaren soken inguruan Kondestable Zibiboxean, Sarasateren ondarea zikloaren barruan. 5 eta 10 urte bitarteko aurrendako lantegi hau senidekoek lagunduta joan beharko dute. Eta bestelako kontuekin aurrera eginez, Iruñeko udalak demokrazia partizipatiboko erabaki Pamplona plataforma aktibatu du, herritarren parte hartzera erabat irekita dagoen webgunea izanen da. Bere iritzia eman nahi duen edo bozketetan parte hartu nahi duen edonork erregistratu besterik ez du behar sartu ahal izateko. Iruñeko klub eta federazioek diru laguntzak eskatzeko deialdiaren epea irekita izanen dute, ikastetxeetan kirol ikastaroak eman dituztenentzat izanen dira diru laguntza hauek, eta eskaerak ekainaren 20 bitartean egin daitezke.
Iruñeko udalak zabalgunean hainbat ekitaldi garatzeko esleipena onartu egin du, erdiguneko bizitza sustatzeko asmoarekin eginen dute hau. Otaku Night japoniar kultura hobe ezagutzeko aukera izanen da larunbata honetan Gaztediaren etxean. Eta bestalde Iruñeko udalak hainbat proposamen egin ditu Pio 12. etorbideari begira, erabilera anitzeko eremu bat eginen da zirkulaziorako bi erreia, horietako bat gainera lehentasunarekin izanen da garraio publikoarentzat eta bidegorria ere izanen da txirrindulentzat. Ostiralero egin nahi dugun moduan joan gaitezen lehenik eta behin Atarrabia aldera. Atarrabiako 5. kirol jaia izanen dute, hilabete honetan maiatzaren 24 eta 25 ospatuko da kirol hau eta egitarau zabala antolatu dute. Bestalde, txakura morruaren aurkako txertoa eginen da Atarrabian, ekainaren 3 izanen da hitzordua, goizeko 10:00 ordua eta terdiak bitartean, Landazabal industrialdeko udal biltegian. Eta bestalde, transformatzen, transexualitatearen eta aniztasunaren inguruko zikloa eginen da Atarrabian, hezkuntza eta gizartea transformatu nahi dute Pedro Barkatu de Atarrabia ikastetxeko ikasle, irakasle eta gurasoek. Eta bestalde, deialdia Atarrabiako udaltzain izateko bi lanpostu oposizio bidez betetzeko, euskararen ezagutza proba egiteko aukerarekin. Udaletxeko kirol eskoletan berriz izen berritzak ere izanen dira 2017-18 denboraldiari begira, maiatzaren 4-tik 26 eman daiteke izena. Eta bestalde, hiri udalekuen inskripzioei dagokionez, 3-tik 12 urtera bitarteko haurrak, 3 urtetakoak uztailaren 1 baino lehen, betetakoak eta haur eskolan eskolatutakoak egon direnak izan behar dira, eskaera egiteko epea maiatzaren 12-tik ekainaren 2. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizur Nagusi aldera. Hezkuntza kontu bakarra Zizur Nagusian Pakita Ansa haur eskolari dagokionez, eskaerak egiteko epea maiatzaren 10-tik 16 egin zen eta datorren ekainaren 9 behin-behineko zerrenda argitaratuko da. Eta gaurkoan ostirala izan da, zinema kontuak izanen ditugu elkarrizketen tartean, horretarako kolaboratzaile baten laguntza izanen dugu, Arantza Ibarra zinema adituarekin arituko gara gaurkoan estreinaldien inguruan eta Kaneko jaialdiaren inguruan ere mintzatuko gara berehalaxe. Horren ondotik gaurkoan zaratak tartean artearen ibilbidea, lehenik eta behin Mai Larmenaren erakusketa izanen dugu, ondoren merkatu justuaren inguruko bideo bat ere ikusteko aukera izanen dugu eta bukatzeko Amean Nart azokarekin izanen dugu azkeneko bideoa.